650 Usurbil biziren Gabonetako Otarraren 3. edizioa gaude, sari banaketan. Dakizuen bezala dinamika hau bai herriko ekoizleak eta kultur sortzaileak laguntzeko, haien lanak ezagutarazteko, eta bestalde herriko dendan kontsumitzea bultzatzeko dinamika bada. Eta aurtengoan 31 ekoizleek eta sortzaileek parte hartu dute otarrak osatzeko dinamika hontan, eta 16 dendetan izan da aukera zozketan parte hartzekoa. Denda bakoitzean 6 saridun atera dira, eta beste 4 guztien artean indako zozketa batian. Beraz, Aitorrek pixkat aipatuko eskigu zeintzu dian aurten parte hartu duten ekoizle eta sortzaileak, eta sari banaketakin hasiko gara. Bai, Jon Mikelek aipatu bezala, aurten 31 ekoizle eta sortzaile izan ditugu, eta hauek izan dira. Aginaga Sagarrotegia, Aialde Berri Sagarrotegia, Ameba, Arkaiz Portu Larrume, Arrillaga Txiki Baserria, Arrospide Barazkiak, Basatxerri, Bordatxuri Lumagorri, Bordatxo Esneak, Eiti, Eluiar Fundazioa, Inorkinak, Jon Irurita Goiena, Iruin Sagardotegia, Isabel Agirre Sarobe, Jakob Errekondo, Jose Mari Zaldua Sari Frutak, Jurgi Fuentes, Maite Ranzaga, Miise, Noaua Kultur Elkartea, Odolaren Mintoa, Olatza Baleta, Osto eta Ale, Rukula, Saizar Sagarrotegia, Urdeira Sagarrotegia, Usurbilgo Sagastia, Biafara, Xuka Eskultzegina eta Zaparra. Bueno, txalo bat, koizle eta sortze goztintzeko. Eguneroko lan indu duten. Goatu Otarraren egitasmo hau udalak, hurbilagok eta kulturguneak elkarlanean osatzen duten ekimen badala. Jarraitu herriko ekoizleak eta sortzaileak elikatzen, jarraitu herriko dendetan erosten, eta jarraitu herria mugitzen. Eskerrik asko denagatik eta beste bat arte.